geldiala izango da, orain, Marta Elbirak, zuri, egingo dizun, erradiografia. Bai. Inoiz egin dizute erradiografiarik zuri? Bai, profesional erradiografia on bat. Nei, poliklinika, Egin dizute, bai. bestela arte gara. Ez da, Kasu hontan, poliklinikara ez gara joan, baizik eta beste leku bateran, zuri buruz galdetu behar genuen eta asmatzen dezu nora joan garen. Azpetira pentsatzen ez. Azpetiara. Eta zure kamisetan urrezko kopako irudiak ikusi dugu, ze jartzen du hemen? Mendizabal. Beira. Lagun hona dauzkazu Azpeitian. Ba, izkitzatzen ez da, baina igual beste hau gaur arte lagun onak izan dira. orain hasiko da behar da enborrei izenak jartzen. Mikelen erradiografia. Mendizabal esan dezu, hortik ibili gara. Marti lanean dago, edo bai, Taberna topera. Mentxe, kafe atzo bat atzen, da pintxo batzu saltzen egia, bai. Da Mikeli buruz ezago dugu bendik. Bai, harremana aspaldiko urteetan dakau. Nire propaganda ibitzez aparte, amistade handiago elkarrekin, bai entrenamentu egiteko. Propaganda jartzeko zuk ere, sinestu berdezu beraren gan, Oxe, nik esati bat, nik propaganda epinik dutela, baina maila jilotzen joan behar dela bizkana. Aurten mentzak konsegit jodu Kopa de Oro iraztia, eta, amets bat bete du. Etorri hori. Lehengugan kriston entzula, ez? Zegan Iker Bizente eta Iker Bizente idaztia, azken egurtetan, azken lau bostetan faiatzezun, baina... Bigarren postuan hola baina fizikoki ondo agontazun, da guztua. Izugarria. Horrelako gauza bat lortzean norberak argi daukanean zer nahi duen eta gozatuz bidea egin gainera, behonde jola. Aizkolari haundila, zu haundila, baina aizkolaria izan gabe. Guare haundila nire haundila marra. Ezta? Bai. Zimuzkoa da tipua? Oso mutikatorra. Alkarren hiltzeko mogua. Bazkaltzia guteko, parranda bat egiteko, egunkaria irakurtzeko, zertak? Bai mendira guteko, kalen hiltzeko, eta totera nuga. Mikelen beste lagun haundi bat. Jon, eguno. Bai, erdin. Hau da zuen sekretua. Bai. Aquarius. Bai, zeago saltzeko? Arlasko, bai, gaur. Mikel, laun handi bat, mutil honon bat, da, deportiene, azkene urtetan, betigen hasi izan da, gora ikearen du mutil bat. Bere sekretua. Baldin badago, zehose? Sekretu iztaue. Lana eta askoan da. Berarekin bikote izan zea ere, bai. Bai, bater. Bikote profesionala. Bai. Hino ez gaizki entenditzeko, Bea mutil langile bada, pixkate oskorra da, hola. Baitxola, sokorma soikutu badu, uste ere zautzen dena agiela, baina ez, oso mutilona da, eta laguntzailea da, eta eozte legota juleke behagin. Mesutxo bat, zure lagunaren zat. Bueno, Mikel, Dago, txintxo. Bueno, Mikel, faltazaikein bakarradek Euskadiko txepela jaztia. Bazegit irametxala eta guri ere bai. Osa, gurra, Beha hundizula. Izugarri estimatzen dut egin duzuna, eta zer ikasia badukat zugandik, negu nahi dudan hori lortzeko. Hau pasu. Apa, Mikel, lehena eta zei, ez etzi. Igar ondo ez da, hemendia horrak edo torreko juta. Bai, zorionak eta sei hola eta animo. Hau! Ze handia gane Azpeitian. No esan duen zure ametsa dela, ez da Euskal Herriko txapelketa irabaztea eta egurra. Bai, ez, azkenien askola gehien non bezala ez, txapel hori preziatu nahi ez, da hoxe iraztie, danon ilusiotako bat. Bai. Naiz da pixka sokormazoa izan egian. Bueno, hori izen bat, enborarentzako izen bat. Esan du publizitatea jartzen duenak. Guk ez dugu esan, hori berak esan du, Bai. Zerratik esan. Zerratik esan. Eta orain galdera gehiago. Galdera gehiago. Bai. Eta... Geratzungo dugu. Bai. Guk ez ditugu egingo, ez? Nork egingo du galdera orain? Zure gertuko norbaitek. Guk ikusten dugu hor, etxean, beste aldean norbaitek eskua altxatu duela. Galdera interesgarri bat. Bai. Beste galdera interesgarri bat. Ea, erantzuten badakizun.
Nork emango dio paso, zuk edo nik? Bai, nik emango, zu, venga, zu. Hemen etxe, zuretzat galdera. Epa, txaldon. Miguel. Hor, pase bat diginan, da eunari lotute galdera timerdiat. Askoan, oinarte hili egen jantzkera ixele horrena zen izendek. Arroi antzutegen. Venga, txaldon pasate, honga juk. Ara. Aizkoran ibilitako jazkerarik xelebreena. Horrek truko haute dauka? Jakingo du zerbait. Bai. Mozorrotuta zerbait ez. Justu, ne despediako egon nien. Nola koarela hauek da launek oso ona ausketan. Bai. Ez dira bat ere zokormazo hauek ez. Ez, hauek ez. Despedida baten, Songokuz jantzita pialdu ziren. Benetan. Eta zergatik Son Goku? Argazki daukagu? Hori Son Goku? Nonda? Hoi azpeitin. Baina horrela ikusita zuk esango zenuke Son Goku dela, Maialen. Eta esango zenuke Mikel Arrañaga dela? Bien arteko fusioa. Son Goku Gaine aizkoran. herrian bertan, hola jantzita. Bai, ba. Oso ondo. Zentu zenuen indar berezirik edo? Son Goku jantzita sentitzen da indar bereziren bat edo? Ez. Prounian, gio txapelketako, balio aldi mazun, baina Ez da kasua. Ez da kasua. Kamehameren batzuk edo botako zenituzten egun hortan. Seiakerak egingo zenituzten. Bai, dike, ilundut egun da, ja... Asuntu, importaipe jarri zan gaien, orduan, ja, libre. Oso ondo. Tira, orain, galdera gehiago, bai. Baina... Adi, esan digute adi entzun behar direla galdera bek, bai. Denok adi, denok, bai. Tira, entzun, adi. Bueno, Miguel, aurten oporrak lasai pasatu ongoiz, lana ondo inda unitzen da, eta oin lehenko urtegu, esplika erbetuk? Laiko, eskailetan jarrita, askoa zorrozten jaruna mentzian, lehenko urtegu oporretan. Esplikazio hori, izi golaxe urte askun txapela egartzen da, lanak ubingo jau. Miguel? Miguel, entatu atxo obratan da artistia izela, eta esplikaza etxine nuen lehenko piztineare nolako zan. Na, hamen besteate zantzi lehen azap presuka euskela eta kantinatik pasatzeo lasai, ja behan dutzen izan gela da. Miguel? Hemen galdera asko izan dira. Bai. Lehenbizikoarekin hasiko gara, aizkorak zorroztu. Oie ditu, dauzkide lagun ono jean. Honenak ez, oie dira, ezta? Oie dira. Bueno. Tira, aizkorak zorrozten paso mentzen nuen aurreko oporraldia, hori ulertu dugu, ezta? Bate hori izan da, bai? Bueno, asko zorrozten, esan, ez tia, asko garroten ez, da, oporraldi hoxe aprotxota, urte guztien egitezetan da, aprotxan, ez? Oporretan ere lanean. Bueno, lanin, no? Joi, ez dela hartu duzkeo, ba. Eskailera gaitan. Eskilaratan esan du, ezta? Eskaileren kontra edo? Hori... Ez da, eskilan. Hori, eskaileretan hori ulertu dugu. Ulertu diezu. Biharren da, bai, aurronen hori ez da izan zan. Biharren guenten ditu. Gure lasaiago geratzen gara. Azpeitiarra ziren, ezta? Azpeitiarrak, ez? Bai, oso. Etxeko piztina bat ere, igerileku bat ere ipatu dute. Bai, nik entzut etxeko lehengo piztina. Zer dauzkazu, 5 piztina? Ez, horrek historia hau. Urez beteta egongo zen, ezta? Ez, asuntu zan, holaxe udako bero baten, neu etxin neuela, da, ez da, kontatzen gure da nahu. Bueno, peña zita ega. Lasai. Gu bakarri gaude. Totaren hau beste pick-up zarro eta gana guen. Da horrekin hitzen zen. Da beru handi jeta petzen, gaur, asko handin da ero, bueno, preskatzeatik, ba, atzeko pick-up plastikoa jarren dion, urez bete nun da. Urez bete. Petzen, piztine azkarrena, ba, hau zizu, Da gero, arrizkio, bueno. Bainua ona. Oso ona. Bainua ona. Ona. Eta, balio, funtzionatzen du urak ez badu ies egiten? Bai, plastiu ondo jarrizko da Ondo jarrizko? Mugitu daiteke igerilekoa gainera. Ez da biztozona, baina. Bai, mugitu gora, bera, aurrera, atzera. Eta azafreskoak ere bai, ezta? Zerbait azafreskoena ere, eta kantina, eta... Azafreskoen asunto hori da, gureko harreiat, bagarren batek, atxe izen berdun gai, azatan ibili ala esatea. Bai, gol, wasabi gartzeu, bai, nire azatan ibili nau, ba, ja entenditzeu, ba, atxe izen berdula
Horra di bala gaino azatan hasteko. Polita, oso, unkigarria. Unkigarria. Azatan ibiltza, oso ona. Unkigarria. Bai, gaur amatasunari buruz aritu gara gainera. Hori ez da ipatu, justu. Psikologak ez du, azarik ez da ipatu. Oso ondo. Bueno, orain kalera Arroza bai, baina azarik ez da atera. Azkeneko galdera bat daukagula uste dut, eta galdera hori kaleti dator. Bai, beraz, serio jarriko gara, serio jarriko gara. Eta goazen kalera Izaskun Moiano, Arratsaldeon berriz ere, nor topatu duzu Mikeli galdera egiteko? Arratsaldeon kuadrilla zenolako parranda aramazuen hor platoan, Bueno, gu korrik eta presaka etorri gara algortara, zemen aurkitugu Joseba Sancho, Joseba Arratsaldeon. Hala nekarri. Ze modu zaude? Ondo, ederto. Bueno, zuk esan diguzu galdera bat daukazula Mikel Arrainagarentzat. Hau da zure aukera, bera hor dago eta bota diozu galdera zuzenean berari. Ederto. Apa Mikel, urte askotako. Ia galdera, horra doa galdera. Iker Vicente garaituta ostean, hainbeste aleginen ondoren, zein da urrengo erronka? Zein dozu urrengo erronka? Bueno, nahi irutzat, ogandik erronki iztala gau, ez? Azkenien behin irazi jot, hemen dia horrea ni pentsatze txapelketa gehiago izango hila, da ogandik gerra asko magoit ikerrek, ez? Da erronka izangoa, hemen dik aurrea beste txapelketatean albaldin maet aurre hartzia, ez? Ara, beraz, behin irabazita ez duzu nahikoa. Ez, azkenien lehen esan duen zela Euskadiko txapelketa hor dago, eta naiz da horrezko kopa irazi, Euskadiko txapelketa iraztien nahi nuke ez, da hori irazita egun, itzengo du, ikusiko du orduna, ber. Joseba, zuk aizkora jarraitzen duzu? Beraz, Iker garaitu ostean, bai, Joseba, zuk jarraitzen duzu? Bai, ditzi gora bera. Beraz, Iker garaitu ostean berriz garaitzea du helburu. Erantzuna geratu da. Ez da helburu txarra, Eman egurre, esan beharko da. Hori da. Eskerrik asko, Izaskun Moiano, eskerrik asko, eta Joseba Sancho, placer bat zu ere hemen izatea. Beste bat arte, eta biba zuek. Hori, biba zuek. Eskerrik asko. Bueno, beraz urrengo erronka Euskal Herriko txapelketa irabaztea, Mendizabalek argi esan du. Bai, ez, azkenin lehen esan duen bezala, txapelketa importantena dala esango dugu ez, da hoxe iraztia dagoet helburu. Eta nola ikusten duzu zure burua? Bueno, azkenengo pare bat hilabete hauetan, gehatzen hilabete hauetan, pixkat zaitu ez, da pixkat prepatu eta asko handin, da... Baina pixka bat zaitu horrek zer esan nahi du? Ze, janari eta zaritu gara lehen, baina zuk ere dieta bat jarraitu beharko duzu, ez? Azak eta... Horren sekretua bauket. Bai. Kopadero hau, irabazteko, oain arte funtzioa dit, ez da ite mendi aurrea. Ea. Egu hartitan da iluntzetan da, normalien, bazkatzeo da faltzeo gaten da, ardu eatie, piskat guztai dizagu. Benetan? Funtzionatzen du. Ardu eatie, ardu piskat. Gure baino, gehitxu eate dugu, ardu Bai, kontua da orain kopatik edan dezakezula ardua. Ez? Baina, ean be funtziona bizen dit, orduan ezingo etean, ez? Asko bezate ziren, ardu etxarra zala, ez? Petxu bihotzeula, deportea gota zea, eta bezan duen, oin arte probez behiatu oin zeat izte probatzen, azkenengo hilete eta ardiotan, kopaiaro hilete eta astete falta zala, bezan duen, ez de bat tato bat behar ean ber. Bai, Bai, oiztea bat probatzeatik, egile alda, no ez da, egile esan, neuri aldi indit. Eta ze ardo mota, Arabako... Ez, ardu bertza izinezko bale. Bertza izinezko bale. Polita izateke, txapelketa irabazita gero, ospatzeko, igual pikapa bete ardoz ondo. Pistina hortan, Edo pistina ardozko egin. Hori ere hona izango da, Apuntatuko gara. Bueno, orduan konprobatu duzu baietz. Bai. Alde hortatik, egin esan, nahi aldin dit horrek. Serio esaten du baina. Eta inguru ere garrantzitsua da. Lehen esan duzu, aizkolari batek egurrak prestatu behar ditu, bakarrik zaila da, guzti hori denek ongi egitea hor, ekipo bat, talde baten babesa ere beharko du, horrelako txapelketa bat prestatzeko, ez da? Bai, azkenien hor bagarrien nik esan nuke, nire eguten laguntzilie euki izpandu, igual ondezkio lahatan eguela, porque ez du askotan denboa ematen ez. Etxe etorri eurre propau asko handin, da azkenin eurre propatze horreken nekeo dauke, geoken du, eta hasi nintzenetik eurekin talarrien
ibiltzezan batek, gaina are bultzauta hasi nintzen ez, askoan esateko, azkenien kuarrelan arteko txapelketa hori, apustu hori jokau nuen, behar esan zin, eta zeatik ez jo paseitzen, porque ikuste dut askoan igual egingo gela eta eta orduan hasi diten, behar lantzen, da arrezkio, egun fallaurein be, orduan nio amara mai urtin, behar ekip. Eta izena esan daiteke? Bai, Inazio Zendoia, atzerrak haue. Inazio Zendoia, hortxe. Hori da zure bizkartzaina edo zuzaintzen zaituena, ez da? Bai, esate bateago, askoan nabilela, esateko hile behatik, ez? Beharki, beharrezkoak. Joaten zaren lekura joaten zarela, beti ondoan. Mikel Larrañaga, eskerrik asko benetan, plazerra izan da zuen benizatea, animo, eta helburu horrekin lortzen duzun zure ametsa. Eskerrik asko, Mikel,